Ahora sí, le acabo de dar a iniciar streaming. Vale, se me escucha ya. Vale, perfecto, leído. Pues no sé qué quieres que haga para, para cuadrar quizá lo que estás viendo o no sé. Arratsaldeon Irungo playa handi errugui zelaitik, gaur aurrez aurre Zaiza txingudi irundarrak eta txingudi gazteiztarrak izango ditugu, goiz bikaina irten da, Irunen eta partidu benetan garrantzitsua bi taldeen interesentzat, bai batzuentzat eta bai besteentzat, sailkapenean pare-parean baitaude, 7 eta 8 punturekin, puntu bateko aldea bien artean, hortaz... Vale, bueno, si quieres voy diciendo más o menos lo que veo para cuadrar. Pues igual, está girando la cámara a la izquierda o, o no sé. Ahora están quietos, ahora de repente hay un paneo hacia la derecha poco a poco, mientras se les ve ahí calentando a los jugadores del Gastedi. Creo yo que son del Gastedi. Ahora empieza a girar más rápido a la derecha. Ahí a la derecha del todo tenemos a un árbitro corriendo. Y también a los de Irún, al Chingudi. Vale, parece que bien, pues ya está. Perfecto. Avísame cuando tengo que empezar, igual a locutar o no sé. Bueno, pues empezamos a -5, así cantamos las alineaciones y para entrar con... ir caldeando un poco el ambiente. Ya no se me escucha, ya voy a cerrar mi coro. Va.
Arratsaldeon guztioi, Oier Zumarraga nauzue, eta ongi etorri Irungo playa handi errugbi zelaira. Entzuten duzuen bezala, gaur eguerdi honetan errugbiaz gozatzeko parada izango dugu, errugbiaz ikusi izango dugu. Berbagai izan ere, minutu eskas batzuk barru, 12etan, Zaisa Txingudi eta Gaztedi taldeen arteko neurketa dakartzuegu zuzenean ETV on plataforma berri honetan. Jokalariak pixkanaka zelaire irtetzen hasten direnean, eta gogoratu gizonezkoen Euskal Liga Senior Biko 7. jardunaldia izango dela honako hau. Irundarrak Zaiza Txingudikoak etxean jokatuko dute, egia esan goiz bikaina atera du eta errugbiaz gozatzeko egun bikaina gaurkoa, eta besterik gabe amaikakoak ez, 15koak esatera pasako gara. Txingudiren partetik, amaikakoa honako hau da, 16arekin Andre Ferreira, 2 zenbakiarekin Aitor Asurmendi, 3 Jon Sánchez, 1 Iñaki Cano, 5 Iker Tejero, 6 Asier Amigo, 7arekin Imanol Rodríguez, 8 Asier González, 9 Joritz Franco, 10 Lucho Etxeberria, Koldo Seguro 11arekin, 12 Carlos Lora, 21 Ekain Iribarren, 24 Jon Mediabila, eta atzelari lanetan 15arekin Eneko Martínez, aulkian gaurkoan Unai Cano, Joao Costa, Xavier Sánchez, Peio Castellano eta Alejandro Lasa izango ditugu. Eta Gaztediren partetik Gasteiztarrak gaurkoan honako 15koakin zelairatuko dira, 1arekin Ezker Arroin modura Anton Sáenz de Olazagoitia, 2arekin Asier Mateo Orpokatzaile lanetan, 3 Ilia Ruiz de Olaia, 4 Urko Izarra, 5 Lier García de Andoin, 6arekin Jon Grisaleña, 7 Iban Gutierrez, 8 Oskar Etxeberria, 9arekin Mairu Aginako, 10 Kapitaina eta entrenatzaile aldi berean Pablo Buesa, 11 Cristobal Rico, 12 Eñaut Borras, 13 Jorge Salazar, bigarren erdiko lerro horretan, 14 Jon Ruiz de Arkaute kasu honetan, eta 15 11ko aizteko Adam Larrañaga, atzelari gisa, aulkian Noa García Gaizkatxa, Josef Tafaf, eta Aitor Aldai egongo dira, David Gineak esan bezala zuzendutako talde honetan Pablo Buesa beraren laguntzarekin, eta ikusten ari zaten bezala gaurkoan ETV on plataforma berri honetan jada ikusgai duzue partida hau, eta hause baita ETVren apustu berria, ETVren plataforma digital berria, orain arte, ETV nahiera moduan ezagutzen genuena, beste izen bat hartu du, eta bertan partidu emankizun, kirol emankizun hau ez gain, denetarik aurkitzeko aukera izango duzue, diferitutako saioak, datozen eguretako programazioak, programa historikoak, filmak, dokumentalak, denetarik hortaz dena ikusgai duzue unibertso berri honetan, eta esan bezala, eskaintza berri honetan, kirol ez profesionalari ere, bere lekutxo egin diogu, eta horren ari bide hau partidu hau, eta jakin, astebururo Euskal Herriaren luze eta zabalean, jokatzen diren kirol ekitaldi xumeagoak edo apalagoak ere gurean izango ditugula, izan eskubaloia, pilota, errugbia, futbola, denetarik, guztientzako, kirol eskaintza, ikusleok zuok xetasunik galdu ez dezazuen, eta aste honetan hasiko gara proiektu berri honekin, eta hemendik aurrera esan bezala, astebururo izango zuek kiroles profesionalaz gozatzeko aukera paregabea hemen, EITB on plataforma berri honetan. Eta amaikakoak esan da, esaten dugun bezala, playa handi errugbi zelaia da aurko hau, etxean jokatzen dute irundarrek, oraindik ere zelaratu ez diren taldeak, eta irundarrak ez dute, ez dira bere unorik onena bizitzen ari, izan ere azken jardunaldian Iruñan 59 eta 26 galdu zuten, eta denboraldi hasierako erritmo ona galdu zuten, izan ere denboraldi hasiera horietan lehen 3 partidetan 2 garaipen eta berdinketa bat erdietxe ondoren, 3 porrot kateatu dituzte, eta hortxe ikusten ditugu da, irundarrak beltzez
jantzita, 15 jokalariak, bitartean Gaztedikoak hor, denak elkarrekin azken animoak ematen, azken jarraibideak, azken instrukzioak, partida garrantzitsu honi ekin aurretik. Gainera garbi dago, neurketak bere biziko garrantzia duela, bueno, sailkapeneko parekotasun horregatik, izan ere ezaztu, puntu bakarreko aldea dagoela bi taldeen artean, eta bueno, sailkapena beste begirada zorrotzago batekin egin, da, parekotasuna sekulakoa dela, ez laugarrenetik 8garrenera, 4 puntu soilik daude, eta beraz, bueno, bi taldeak antzeko egoeran datoz, eta atzek aldeko postu horietatik ies egiteko neurketa zuzena, hortaz asko jokoan, partidari ekiteko prest bi taldeak, segundu gutxi barru, baloi obalatua Irungo zerura jaurtiko duten, partida garrantzitsu honi ekiteko, partida zuzentzeaz, gaurkoan gainera Kepa Andoni saitua arduratuko da. Eta bien bitartean, bueno, jendea zelaira ere inguratzen, gaurko errugbi partida polit honetaz disfrutatzeko. Eta komentatzen nenbilen, Zaisa Txingudi irundarrak, ez azken 3 partidak, bueno, galdu dituztela, eta oraintxe bertan, esan bezala, 2 garaipen berdinketa batekin, 11 puntu dituzte, sailkapenean 7. postuan, 10 taldeko multzo honetan 7. sailkatuak. Eta esan bezala dinamika txarrean heltzen dira Marco Dufresh, entrenatzaile, Donibane Loitzuneko entrenatzaileak zuzentzen duen taldea. Partida hasi da. Bi taldean baloia jokoan da. Hortxe ikuste ditu Gasteiztarrak baloia alde batetik bestera mugituz aurrera egin nahian. Jokaldi katramilatua hor hasi dira lehen lehiak. Baloi horrengatik metroa konkistatu nahian Gasteiztarrak. Pase motzak ateatzen, egalera baloia mugitzen, plakaketa ona hor. Hor lehenengo rakak ikusten ari gara, uztertze ireki hauek, plakaketarekin, bueno, jokalaria lurrera erori eta baloia askatzen Gasteiztarrak hor jokalari asko daude. Ia beste alderaino baloia mugitzeri duten, oraintxe ondo egin dute jokaldia. Baina berriz ere lurrean dira. Barrenaldia saiatze da agape inguru horretatik. Ongi defentsan irundarrak. Epaileak beso altxatu. Aurrera pena. Baloi aurrera egin zaie, lurrera jauzi zaie, falta, 10 metro atzera egin beharko dute. Agape inguru horretan, Gasteiztarrak puntu bila, entxegu horren bila, ondo izten ari dira lerro arte horiek. Beste urtzartzireki bat hor. Ondo baloi aldentzen, zuzenean kanpora. Arrisko aldendu dute, 22 metroko eremu horretan zebiltzanean Gasteiztarrak. Momentuz, partidaren aginte makila eramaten ari dira. Dena, bueno, irundarrak defendatutako zelai horretan jokatzen ari da. Eta, bueno, errugbi partida polita, baina atzean ditugune mendikateak ere ez dira gauntzaren gauardiko ez du, bikaina. Orain alboko sakea, ondo jokatuta Gasteiztarrek, zeinen ongi jokatu duten estrategia jokaldi hori, eta azkar batean dator egalonetara, baloiak ies egin dio, lurrera bota da 14 zenbakia Jon Ruiz de Arkaute. Egaleko jokalariak aukera ona zuen metroak irabazteko, ies egin dio baloiak.
baloi obolatuak eta ondoren plagatzea iritsi da. Orain uztartze geldo izango dugunean melea, baloia Gasteiztarrena da, ia orain ikusiko dugu talde bakoitzaren maila fisikoa zein den. Baloia orpokatzaileak ongi sartu du, baloia Irundarrentzat ondo atera dute baloia azkar batean, baina Gasteiztarren presioa goian ondo estutzen ari dira. Hor ikusten ari gara beste mol bat, beste uztartze laxo bat. Epaileak txistua jo. Eta baloiarekin jarraituko dute Gasteiztarrek. Irundarrak esan bezala ezin bere zelaitik irten, saiatu dira pase luze baten bitartez, baina zuzenean kanpora joan zaie baloi hori. Momentuz baloiaren atzetik dabiltzalde batera eta bestera. Itzalak jarraitzen, baina baloia eskuratu gabe. Eta bueno, Zaiza Txingudi Irundarren egoera aipatu dugu pixka bat, baina aurrean Gasteiztarrak esan bezala izango dituzte. Eta hain zuzen sailkapenean Txingudi baino koska bat berago dagoen taldea. 7. Txingudi 8. postuan Gaztedi, puntu bakar bat gutxiagorekin. 10 puntuko uzta lortu dute orain arte, 2 garaipen eta 4 porrotekin. Eta azken jardunaldian gainera ez zuten lan erraza izan ere etxean Eibar, liderraren aurka galdu zuten. Eta gaur, esan bezala, 3. garaipen horren bila zela hartu dira eta momentuz zelaian eroso ikusten ditugu. Eroso edo bintzat Irundarrak baina erosoago. Aldaratzea hor entrenatzailearen argibideak ozen entzun dira, presio eskatzen, lerro horiek gora egin dute. Hortxe ikusten ditugu Irungo aurrelariak eta Gasteiztarren aurrelariak borrokan. Uztartze laxoa hor, borrokan onote baloia. Fisikoki oraindik sendo ikusten dira bitaldeak, mugimenduan dago oraindik askatu dute baloi hori. Hau ere jokaldi nasia, jokaldi katramilatua, baina Gasteiztarrek berriz ere berreskuratu du plakatze ona. Da ongi askatu dute, orain aukera ona Gasteiztarrek kontraeroan irtetzeko, ia luze jokatzen duten, ez, nahiago dute plakaketaz aurrera egin. Eta oraingo honetan toki txarrean galdu dute baloia, esan bezala aukera ona zuten luze jokatzeko, baina presio itogarria Irundarren partetik baloia berreskuratu eta falta egin dute. Gaztedikoek Txingudekoentza baloia zuzenean kanpora alboko sake baten bila, 22 metroko marra horren inguruan ikusiko dugu orain zein den estrategia zenbait jokalari hartze dituzten lerro honetan. Aukera ona izan daitekelako baloiari eutxi, baloia patrikaratu eta hortik aurrera erasoa erekitzeko, seguraski Irundarren lehen eraso serio izaten ari da. Beste mol bat hor uztartze laxoa. Ondo atera dute baloia Irundarrek,
baina berriz ere bertan dira. Hor mugimenduan da, zeoinen ondo egin duten mugimendua barrutik sartu nahian, ustekabean harrapatzen saiatu dira Gaztedikoen defentsa hori, baina ez dute lortu. Hor beste plakatze bat eta lurrean da baloia, berriz ere atera dute, atzeraka. Metroak irabaziz, baina orain txebikain berreskuratu dute baloia gasteiztarrek. Orain bai alderatzea. Metroak irabazteko. Gaztediko hegaleko jokalariak ziztu bizian irten daitezen, baloia galtzeko zorian irundarrak, beste errak bat, epaileak. Jokoa galditu du. Neurketa geldituta orain, alboko sakea izango da. Bat, bi, hiru, lau, bost pertsona taldeko Gaztei jarriko du baloia jokoan. Ia zer bilatzen duten zein estrategia jokaldi. Mugimendua, despiste bikaina egin dute, bosgarren lerrorekin jokatzeko, baina ez dute baloi hori jaso eta tokitxarrean galdu dute baloia. Irundarren kontra eraso dator aurreraka eginez, baloi horrek ies egin dio, abantaila adierazi du epaileak, plakatze ona, hor belaun ingurutik lurrera bota dute. Ongi atera dute baloia orain berriz gasteiztarrek, keinu egiten saiatu da dribilinarekin, ez du aurrera egiterik lortu, ez dituzte metroak argitasunez irabazten, ez talde batak, ez besteak. Beste uztartze ireki bat, azkenean epailea gelditu du. Baloia gasteiztarrentzat izango da berriz ere. Horre epailea adierazten 10 metrotako distantzia hori errespetatu dadin. Hauek ere zuzenean baloia kanpora. Alboko sake orain ezker hegal horretatik. Momentuz ezer gutxi pasatzen ari da zelaian. Tanteo minutuak izaten dira. Akatsik ez egitea lehenesteko. Bueno, defentsaren kokapenak aztertu. Nondik egin daiteke hemin, nondik ez, nondik jo, nondik ez jo. Gainera, bueno, esan bezala partidonek asko balio du bai talde batentzat bai bestearentzat. Biak sailkapen egoeran puntu bakar batek banatzen dituzte. Eta gaur irabaziz gero, salto garrantzitsu emango lukete, bai batak zein besteak, atzeko postuetatik ies egiteko metroak konkistatuz orain zelai erdi horren inguruan. Ondo jokatu dut erraka hor, motzegiagian, barrenerak eta barrutik egiten saiatzen ari dira irundarrak. Ondo metroak irabaziz hegaleko jokalariarekin, hortxe ator Gazteiren erasoa. Plakatze hori irregularra izan dela egotzi dute. Edo ez, irten egin da baloia, bai. Alboko marratik irten da. Aukera ona zuen. Metroak irabazteko, baina ies egin dio baloi horrek eta ezker hegal horretatik irten da. Gaztediko aurrelaria momentuz neko presio lausoa eginez, ondo jokatuko dute horre laugarren mailarekin, zeinen ongi bilatu duten horre hirugarren gizona, bat bi hiru. Azkenean ezin izan dute beste galera baloia eraman. Lurrean dira bi taldetako jokalariak ongi atera dute. Zeleia fisiko hor bi taldetako aurrelarien artean borroka estua da. Atzeraka jokatu
erori egin da jokalaria, eta aurreratu egin du baloia, hortaz aukera Gasteiztarrentzat. Txingudi talde historikoa, Irungo taldea laugarren denboraldia dute Euskadiko ligako bigarren maila honetan. Eta, bueno, esango nuke igotzeko taldea dutela edo hori bere igoera hori dutela helburutzat, igoera fase hori jokatzea. Bueno, aurten gainera taldea aurretik iraganean utzi zuten jokalari desentek itzuli egin dira, eskarmendu handiko taldea. Marko Dufresh, entrenatzaile berriarekin gainera, Donibane Loizunekoa, hau ere Baionan aritua, Inigo Kamarero laguntzarekin, jokalari historikoa, instituzio honetan urte luzez, urte andanaz, Irunen aritutakoa, eta hemen ikusten dugu parke naturala, playa hundi, parke natural moduran izendatuta dago eremu hau, ingurura begiratu besterik ez dago, zuaitzez josita, eta, bueno, parke natural beraren izendapenagatik Txenpereneara pasako dira instalakuntzak, hortaz datorren urte honetan, bueno, tokiz leku aldatuko dira, etxe aldatuko dute, baina benetan zoragarria dela eremu hau, ez bakarrik errugbi kalidade honegatik baizik eta baita ingurunean dauden paisaiengatik. Egia da, bueno, azken urte hauetan lehenengo eta bigarren mailan artean ibili direla Txingudikoak. 2019tik 2022ra Euskal Ligaren lehen maila horretan lehiatu ziren, baina geroztik maila galdu eta urte guzti hauetan bigarren mailan jokatzen ari dira. Eta esan bezala iaz laugarren postuan amaitu zuten txapelketa, hortaz, bueno, igoera fase jokatzeko sortutako taldea da, naiz eta, bueno, hasiera irregular xamarra izan, besterrak bador, zartze irekian, metroak irabazi nahian, Gasteiztarrak Irundarren aurka, sorbaldak bat bestearekin itxasita, ongi jokatu du orain, Txingudik metroak irabazteko, presio dator, Horrogeta 2 metroko entxegu eremutik gertu Gasteiztarrak ondo plakatzea lortu dute, presio ona izan eta toki arriskutsuan berreskuratu dute baloia. Hortxe ikusten dugu lehia oso fisiko izaten ari dela, baina ongi etxeko defensa hori, azken lerro hori ongi defendatuz. Metroak irabaziz Txingudi eskuine galorretatik. Jokalari asko pilatzen, bitartean Irundarrak ongi defendatzen, gizasi oso interesgarri batekin begira nola sakabanatzen dituzten jokalariak eta zirrikitu gutxi utziz Gasteiztarrentzat, barren aldiona, baita plakatzea ere, erori bezain pronto baloia askatuko du, bai baloia askatu ere, ondo atera dute hortxe baloia, horpokatzaileak, Zera jokatu, hori baita rugbiaren lehenengo araua eta arau nagusia. Zera jokatzeak baino ez du balio. Utxean markagailua momentuan ez da ezer aldatzen. Aldaketak egongo direnean Gasteizeko taldean. Gaztedin. Jokoa geldituta.
Epandoni saitu epailea. Txistu egin. Eta berriz ere alboko sakean bila. Horre bai etxekoak, bai kanpotarrak gutxi arriskatzen, Baloi geldikako jokaldi asko. Dinamismo puntu bat falta zaie batzuei bai bestei. Azkenengo lerro horiek mehatxatzeko. Kinuona laugarren lerro horretatik jokatu nahi izan du. Horraitor Asurmendi ikusten dugu baloia jokoan jarri duena. Bera da jukerra, bera da horpokatzailea. Da kuriosidade bezala. Errugbiaz gain, alterofilian dabil. Da Gipuzkoako txapelketan 3. amaitu zuen pentsa. Biko iraulak uztartu Aitor Asurmendi bera. Txingudiren horpokatzailea. Berriz ere izango dugu alboko sakea, orain Gasteiztarrentzat, Gaztedirentzat. Asier Mateo, baloia jokon jartzeko prest. Zin izan dute baloi hori Garbi Jaso. Eta uztartze irekia sortu da hor. Baloia ongi atera dute, ondo berreskuratu du irundarrek. Barren aldiona driblinarekin, plakatzea saiakera ez da ona izan. Orain bai, zelai ordi horren inguruan 10 metroko marra horretan. Barren aldi hori ongi oztopatzen Gazteitarrak. Jokalari asko baloiaren inguruan inguratzen. Eta esan bezala lehen esten barruko pasabide horiek iztea. Armaietatik ere animoak Txingudiren alde, Txingudi etxean, playa hundin jokatzen. Armailak ere, kolore ona dute. Esan bezala, egun aparta aurre errugbiaz disfrutatzeko. Eta gu hemen gaude ETV honen, ETVren plataforma digital berri honetan zuekin batera. Kirol ez profesionalaz disfrutatzen. Zeren, ez profesionala kontuz, ez da kalitate faltaren sinonimo. Eta hori erakusten ari dira bai batak zein besteak asko dago jokoan playa hundin. Utxean markagailua lehen zati honetan, 12etan hasitako partida honetan. Melea izango dugu orain. Uztartze geldoa. Aloia jokoan. Mairu aginako jarriko du. Gaztedik ondo atera du aloia. Hor ze jokalari interesgarria uztartzea erdilari hori. Mairu aginako gaur atzelari gisa jokatu beharra zeukan. Baina azken orduko baja bat dela eta barkatu. Uztartze erdilari moduan ikusiko dugu. Eta Eneko Andueza Martínez de Apellaniz sartu da deialdian. Aztegiko jokalaria bera. Atzo, Aztegiko jokalariakin minuturi jokatu ez.
Eta gaur hemen da, lehen taldearekin Gaztedi bera ere talde historiko, 1977an Gasteizen sortutako erakundea eta ordutik ona Arabako errugbiaren bihotza erdigunea arrobi sendoarekin, arrobi zabalarekin errugbi eskola handia dute gasteiztarrek, kadete mailan, gazte mailan, emakume mailan, senior mailarekin ebai, eta orain lan horren frutu jasotzen ari dira, jokalari askok eman dute jauzia, bertan hasi diren jokalari askok, eta gizonezkoen lehen taldea orezko B mailan lehiatzen da, estatuko bigarren kategoriari garrantzitsuenean, hortaz bigarren taldea berriz gaur hemen ikusten ari garen Euskal Liga Senior B gizonezko maila honetan da, bigarren taldetza bezala, eta esan bezala etorkizuneko jokalarintzako, etorkizuneko lehen mailako jokalariak hementxe jauzi hori eman aurretiko pausuak eginez. Lehen zatiaren erdia jada pasata, ekuatorea pasata, utxean da markagailua. Bueno, hasiera batean paperaren gainean ikusita, logikak esaten zuen, partidu itxia izan zitekeela, jokoan dagoen horregatik, eta momentuz zelaian bertan islatzen ari den hori da, ez? Batak zein bestearen beharra, puntu premia, presiopean jokatze hori, akatsak ekiditea, eta beti defentsa lan hori lehen estea beste ezeren gainetik. Orainia kamera ere lagun izaten dugun eta jokoa bera erakusterik dugun, kamera hauek automatikoa dira, eta bueno. Oraindik ere makinak ez daude gizakiaren maila berean, akatsa dituzte. Bueno, esan bezala TV honen eskaintzaren barnean lehenengo astea da hau, kirolez profesionalaren apustu honi, baina asteetan zehar, bueno, jarraikortasuna emango zaio, esan bezala disiplina anitzekin, gaurkoan rugbia dugu, baina gero arratsaldean futbola, eskubaloia izango dugu, pilota ere bai, denetarik, unibertso ETV honen, unibertso berri honetan, zuek kirolez profesional honen xetasunik ez galtzeko, min hartuta ikusten du, neurketa horrexegatik dago geldituta, playa hundin, kolpea jaso du hor, ez dakigu zer izan lezaken, pailarekin solasean, baita delegatuarekin ere bai. Askotan reflexa ez da nahikoa izaten kolpe hauetaz berreskuratzeko. Eta ez da ohikoa, erruguian oroar partida gutxitan gelditzen da, soilik kolpe gorra direnean. Eta eltxada bintzat Irungo jokalaria errenka dijo, zela jautziko du. Eta bueno, futbolaren ez, errugbiaren berezitasunetako bat hause da, ez? Kirolak bera daukarren noblezia, ez? Intrinseko daukan zerbait da. Ez eta kolpe asko jaso, kirol oso fisikoa da. Baina bien taldetako errespetua
nabarmentzen da edozerren aurretik. Sakea egingo dute partidariekin jarraitzeko. Zuzenean baloia kanpora, tatxerako, kolpaketa bikaina izan da, metro asko irabazita, baloi erten den une toki horretatik aterako dute, aldamenetik, pokatzaileak ikusiko dugu zein estrategia da arabilten, normalean jokalari garaienarentzat izaten da baloi hori, baina ikusi dugu aurreko jokaldietan ez dela hori errespetatu, eta jokal taktikoki zein aberatsa den kirola erguia. Lehen lerroan aterako du, ondo saiatu dira baloi hori patrikaratzen, kenean ez dute eremutik baloia ateratzea lortu, eta berreskuratu egin dute irundarrek baloia, arrisko aldendu luze, baloia kulpatuz, plakatze ona, gerrira zuzenean, baina ondo gazteitarrak plakaketa jaso, lurrera jausi eta segidan baloia atara. Hortan oinarritzen da rugbia. Trabazia hasiz orain, barruko pasabide horietatik, ondo Iruneko defentsa hori, lurrera bota dute barnegera aldi saiakera hori, hau orain ere saiakera barrutik egiten gaztediko jokalariek, errizatzera, ia eskuinegal horretatik zirrikiturik aurkitzen duten, ez dirudi Irunek hanbua irintxiko dutenik, defentsa bikaina bai batzuen, bai besten partetik, zelai erdian ikusten ari gara jokoa gehien bat, 22 metroko eremu horietara oso gutxitan gerturatu dira. Ia baren gontan, lakaketa ona, orain hemen dator Jon Ruiz da arkaute, izan ditu pare bat jokaldi, metroak irabazteko aukerarekin, baina tentuz defendatzen ari dira eremu hori ere bai, Txingudikoek, Imanol Rodriguezekin batik bat, zazpi dorsalarekin, eta baita Koldo Segurolarekin ere. Eneko Martinez azelaria ere partida bikaina egiten ari da, egia esan. Luze orain ez dira ulertu, kasu hontan Pablo Buesa kapitaina eta Jon Ruiz de Arkaute egalekoa. Pablo Buesa zabaltzailea da, kapitaina, kalitate handiko jokalaria, baloia nun, beraan, beti baloiaren inguru hortan, argitasuna eman nahiean jokaldiei, gaurkoan kosta egiten ari zaie, zuloak aurkitzean, pixkanaka ere fisikoki, ikusiko dugu erritmo hontan mantentzerik duten, izan ere, bueno, partida fisiko izaten ari da, kolpe askokoa. Horrek nola baldintza lezaken lehen zatiko amaiera hau. Pixkanaka, esan bezala. 40 minutura gerturatzen ari baikara. Luze jokatuko te Irundarrek. Zunetan Lutxo Etxeberria, Peruko jokalaria kanpora bota du. Baditu Txingurrik, jokalari jatorri atzerritarreko jokalari deixente, badu Andre Ferreira, Portugaldarra, Staten Daien aritutakoa. Baita Carlos Lorama bizenbakia ere, lehen erdikoa. Kolombiarra da bera, Joao Costa, aulkian dago, baina Portugaldarra ere bera, Alejandro Lasa, bera ere kolombiarra, hau ere Staten Daien aritutakoa. Zamezela eskarmendu handiko taldea, kontuz orain lehen lerro presio hori bikain galditutelako,
Barrenerak eta baloia ez dira ulertu, atzeregi egin dio pasea toki txarrean galdu lezake baloia, baina tokia azkar batean berreskuratu dute irundarrek. Berriz ere falta dugunean. Falta ez, baloi hori aurreratu eginda, melea izango dugu. Araba ustean ondoren, uztartze geldoa. Horri uztartze erdilaria eta horpokatzailea, asuntan Irunen nola sinkronizatzen dira baloi hori ateratzeko. Momentuz Gazteikoak mele hauetan uztartze geldo hauetan gaientzen ari dira. Ez dute baloia probetxurik atera. Baloia hor ez du jaberik, kontuz Gazteiren barneraldia eskuina galorretatik. Baina berriz ere bikain berreskuratu telekua. Kontuz orain pasea motz geratu da, motzegi. Detaile hauetan kosta egiten zai azken pase hori, azken barrenaldi hori, argitasuna bilatzea, normala da. Jagera inguratu enean hor, jokalari metaketa geroz eta hundia izaten da dalako. Eta zigor kolpea dugunean. Ia ba, hau izaten diren lehen puntuak zuzenean jaurtitzeko aukera du. Lehen 3 puntuak lortzeko aukera. Asuntan Gaztedik markagailuan aurreratzea suposatu lukelako. Ia kamarak ere laguntzen digun eta angelua errespetatzen digun. Ez da tokitz bat ere txarra. Zuzenean jaurtitzeko. Jaurtiketa frontala da. Angelu hona dauka. 5,6 metro hori neurtzen duen jakean sartzeko baloia. Zutoinera joan daba, zuzenean gutxi falta izan zaio. Jaurtiketa hona izan da, baina zutoina ikutu du, ezkerreko zutoin hori. Detaileak ze garrantzitsua diren, jaurtiketa oso garria zen eta. Baina ez du zutoinen artean baloi ogolatua sartzerik lortu. Hemen errugia retransmititzen ari gara, ez inguruko pistetako atletismoa. Hortxe 22 agapean entxegua da, lehen puntuak Gazte direntzat. Barnetik egin dute saiakera. Eta baloia lurrean ustea lortu dute, ospatu egin dute gasteiztarrek, zigor kolpea kanpora bota dute, zutoinera, baina segidan urrengo abagune honetan jokaldi bikaina egin eta entxegua lortuz. Ez da transformaziorik izango.
Berriro ere Gaztediko jokalariak, jokalariak zelaian kokatuta, hogeitza bere lekuan. Jokalari bat hartatzen duten bitartean, gure arazo fisikoekin. Momentuz ez dute aldaketa egingo. Eta egia esan, ez da partida liluragarria izaten ari, baina bi taldetako norbaitek merezi baldin bazuen markagailuan aurreatzea, esango nuke zertxoet gehiago egin duela Gaztedik. Aginte makila ez momentu oro, baina uste dut gehiago jokatu dela Gaztediren zelai horretan, Txingudiren zelai horretan Gaztedirenean, baino kontu zorran baloia galtzeko zorian, baloi irtera horretan, berriz ere saiatuko dira ezkerre gal honetatik gasteiztarrak Jon Ruiz de Arkauterekin, jokalari abila azkarra. Hor pasak kateatzen saiatu dira lehen lerro horretan, motzean. Baina baloia galtzeko zorian izan dira, azkenean araba uste izan da, falta izan da. Eta Gaztedirena izango da baloia betza zuzenean kanpora botako dutela, hori xebera egin du. Atletismo pista horietatik bilokalariak baloiaren bila. Toki arriskutsu izaten da hori. Takoekin atletismo pistan lasterka egitea. Ia erorketarik ez dugun ikusten zuzenean. Ez dugu behar eta desgraziarik zuzen igunean ikustea. Torra Surmendi. Horrek ikusten ditugu bitaletako aurrelariak, jokalaririk indartsuenak, pisutsuenak, leian alde batean zein bestean, gaur protagonismo handia izaten ari dira. Hor gerri ingurutik plakak eta ona, zeien ongi egin duten raka hor, irundarrek kai irtetzeko lehen zelaiardiko lerrori gainditzeko zorian izan dira, ez dute ala lortu. Berriz ere borroka estua, sutsua. Zenba kostatzen den hemen metro bat irabaztea zelaiardi inguru horretan. Aurrera eginea nola edo ala, bitaldeak, orain Gaztedikoak ematen du metroa konkistatzen saiatzen direla, barrenerak eta horrek ez joa inora. Xabi Sánchez ikusten genuen, entrenatzailea bera. Xabi Sánchezen lana goraipatuz. Horria gehiago agertzen diren hegaleko jokalari horiek, ez? Eskuinekoan, zein ezker hegalekoa, hiru laurdenetako jokalari horiek, momentuz, distira hundirik egiterik ez. Plakak eta ona hor, belaun inguru lertan, aurrelariei noski gehiago kostatzen zaila aurrera egitea, eta hor, plakak eta zentzuenena hori izaten da, goian baino behan egitea. Horrelariak estroputze egin dezan, doiten ari dira hori, momentuz bitaldeak. Ia ba, bitaldeak nekatuta ikusten dira, Beste saekera bat, Txingudiren jagaren inguruan iristeko 22 metroko lerro hori erasotzeko. Zakit, ba, orain zein izan liteken estrategiak, dropik adibidez ez dugu ikusi. Baloia ez dugu distantzia erditik kolpatzen ikusi, zutoinen artera, beste aukera bat izan
daiteke hain partida itxietan, bueno, distantziatik egindako jartiketa horiek punpalasterrean, zangoarekin jo eta metroak irabazteaz gain, atera behiratzea, orain despistea Iruneko jokalariek plakaketa bikaina izan da, bikaina askatu dute baloia ezkerre galereraino. Ongi defentsan, orain borroka, bitalden artetik. Irundarra da Gasteiztarrak. Beltzak eta gorri eta beltzak. Monamantan gorria dirudite Gaztediko jokalariek. Kontuz orain arriskutxo izateke, iskin egin diote, aukera argia zuen bantxegu marraraino joateko, barrenerak eta dribilin bikaina izan da. Indartxu egin dio lasterka egiteari, baina ongi defendatu dute azkenengo marra hori. Irundarrek, Txingudiko jokalariek, aukera hona zuen ba, baina azken momentuan plakatze bikaina, zelari lanetan dabien Eneko Martinezek. Hortxen guin Iñaki Kano eta Jon Sánchez, ezker eta eskuineko arroinak, aurrelariak, momentuz partida oso duina egiten, albo batean zein bestean, eraso horiek oztopatuz, Iñaki Kano, Unai Kano, bere taldekida den bikia dira, bikia dira, eta Jon Sánchez, Xavier Sánchez jokalariaren anaia ere bada, Hernaniarra, eta bueno, dena familian geratzen da, atxeen aldera iritsi garen momentuan, bitaldeak atxeen hartzera, entrenatzaileen jarraibideak entzun eta datozen urrengo 40 minutuei behar bezala aurre egiteko. Lehen zati itxia izan dugu, abagune gutxikoa, Gasteiztarrak esango nuke zertxo bait hobeto Irundarra baino, Txingudi defentsan lan ona egiten ari da, baina baloiarekin metroak irabaztea kosta egiten ari zaio, tatxetan, alboko sakeetan ere ez dute bere biziko abantailarik lortu, eta egalekoak ez dira gaur nabarmendu hiru laurre denetan, bueno, baloia jokalari hauei eramatea falta izan zaie, eta Gasteiztarrak aldiz, Bajagaren inguru horretan ibili dira, baina esan bezala, atxeen aldira iritsi ganean 5-huts, momentuz, kanpoko taldeak aurretik, garaipen benetan garrantzitsua litzateke, lau puntu eskuratu, gainera entxegu batekin, Txingudi bera nahiko atzen utziko lukete, eta esan dugun, bueno, joko bolada txar hori emaitzekiko behintzat eten.
Bueltan gara, bigarren zati honi ekiteko. Txeko taldea utxeta bost altzen ari da. Entxegu bakarra, ikusi dugu igande goiz honetan gazte diren partetik izan da. Eta horrengoan zuzenean bialduko dute irundarrek, txingudikoek, baloia Gasteiztarren zelaira. Hortxe aldaratzea, sakea zuzenean aurkariari, ez du baloiaren ibilbidea ondo neurtu. Zu honetan, hirugarren lerroko erdikoa den Iban Gutiezek baloia jokoan alboko sakea. Lehen lerro horretan bikan jokatu dute bat bikoa. Ez dute baloia ateratzerik lortu. Zen aukera txarra. Baina orain ondo egiten ari dira, plakaketan utxe egiten ari dira. Orain bai bota dute larruera, baina baloia segiduan askatuko dute. Hortxe ikusten dugu uztartze irekia beste behin. Guda, borroka. Esko izaten ari dira partidu hau horretatik. Kontuz pixkanaka txingudikoak metroak irabazten. 22 metroko lerro horretara gerturatzen. Adreiluz adreilu. Pausoz pauso. Pixkanaka. Beste plakaketa bat. Zeinen ongi. Atera duten baloi hori. Rak bikaina izan da uztartze irekia. Plakatu, lurrera erori. Eta bitalden jokalariak berste behin baloiaren gainean pilatuta. Ian orantza aldatzen duten baloia, zeinen ongi jokaldi hemen ezkerregal horretatik, azken unean plagak eta iritsi da orpo inguru horretatik. Beste saiakera bat, ezkerregal honetatik, nola edo ala aurreraka egin nahian. Beste behin barrerak eta duten denarekin, txingudikoek indartxu irtan dira. Bigarren zati honetara. Ia barrutik barnerak eta entxegu aparta. Entxegu aparta egin du txingudik berdinketa jartzeko. Xavier Sánchez Hernaniarrarena izan da. Xavier Sánchez ez Joao Acosta izan da. Portugaldarra esango nuke 18 zenbakia esaten genbiltzan bigarren zatira indartxu zeleratu direla. Etxeko jokalariak eta zuten denarekin inurria bezala metro, zentimetro aurrera eginez eta bere berua lurrera botata baloia lurrean itxatxi du. Ederra izan da. Eta orain transformaziorako unea. Angelu zaila dauka, ezkerre gal honetan izan baita entxegua. Ia batiaren gainean baloia kokatu. Eta jaurtik eta zuzena. Jagaren barruan sartzea duen. Barrura. Jaurtik eta zoragarria beste 2 puntu. Berdinketa jartzeko 7 eta 7. Orantxe bertan Josef Tafat sartu da Gaztedin. Jokalariaren debuta, bere lehen minutuak. Bere Aztegiko jokalaria, esan bezala. Aztegian oinarritetutako taldea Gasteizko eskola guztien epizentroa. Lakuan dute entrenatzeko gunea eta
lan bikaina urtez urte egiten Gasteiztarrak, gero lehen talde hori jokalariz, etxeko jokalariz behar bezala hornitzeko zigor kolpea orain. Kolpatzeko prest, Gasteiztarren erantzuna iriz daiteke. Distantzia honetik ez da baloi hori iritsiko, indarra galdu du azken unean. Ez du ondo kolpatu baloi hori. Kera hona zen. Baina noski, kalitate handia ere behar da, hain distantzia luzeetatik. Horrelako jaurtiketak egiteko arriskua aldenduz. Irundarrak, txiko jokalariak, este jarrera batekin ikusten ditugu goldarkorrago presiora joaten metro horiek aurreratuz. Eta, bueno, erasoan momentuz pazientzia pixka bat falta zai, ez? Bere momentua itxaron eta gero uztartze on batetik irten, jokaldi azkar batekin, horrelako jokaldi batzuk momentuz gutxi gusten ari gara. Defentsaren barruko lerro horiek haustea ez da bat ere erraxa. Eta momentuz erasoa oso zuzena izaten ari da, arrisku gutxi hartuta. Horrelako erritmo aldaketaren batean egaletik Gasteiztarrak eta Irundarrak horrelako jokaldiren bat egiterik duten. Bigarren zati hau, beste ritmo batekin ere puntu bat igutela esango nuke. Uztartze irekietatik azkar ateratzen ari dira. Erritmo hori altuxeagoa da, erritmo hori ondo mantenduta. Ezatian agian uztartze hori motelxeagoak izan dira. Erasoak gildiaraztea lehen etxiz. Beti esaten da, uztartze ireki azkarrak direla defentsaren amesgaiztoa, ez? Defentsaren etxairik handiena hori ese dira. Jokaldi oso zailak ondo inez gero defendatzeko. Horrek ikusten dugu, erasoaren egitura argia. Bai bat bestearen partetik, aurrelariak zeitzu diren, atzelariak zeintzuk. Orain alboko sakea tutx. Alboko marratik, baloi hori irten eginda, bai. Marrazainak bandera altxadu. Taktikoki oso ondo planteatutako partida da. Eta xetasun taktiko horiek orain bere biziko garrantzia. Baloi azkar mugitzea eskuetatik eskuetara. Jokoa zabaldu, egaletara begira. Pazientziarekin jokatu fasez fase. Talkaz talka ez. Metroak irabazi horretan. Eta gero jokaldi klasikoa, defentsa erakarri. Plakaketa egin eta plakaketa egin bezain pronto baloi askatu utxune horiek bilatzeko. Orain alboko sakea barneraldi saiakera. Lehi astu hor bat eta bestien artean uztartze irekia. Ian horrek baloi aterako. Paileak zu zerra dirazten. Ongi bat baloi atera eta etxeko jokalariak Irundarrak txingu diren entzat aurkera izan diteke barrenaldia, barrutik, pasabide barruetatik. Paileak orain bai. Beso altxadu. Eta entxegua izango dugu beste 5 puntu. Irundarrentzat. Markagailua iraultzea lortu dute. Jokaldi nasia da, hemendik ere ez da. Oso garbi ikusten nundagoen marra hori. Ondoko marra hori zaila da. Baina kasuntan bai, entxegua izan da. Este 5 puntu.
kanpoko jokalariariek ondo finkatu dituzte, eta utxunea erdian sortu denean, den alboko sakete batetik abiatu da. Erritmo aldaketa horrek, ustekabean harrapatu du defentsa, esan bezala emaitari buelta emateko. Transformazio ere barrura, beste 2 puntu. Lutxo Etxeberria. 10 dorsalak transformazio bikaina, Zabaltzaia kalitate handia du bere hanketan, eta beste 2 puntu. Peruko jokalariarentzat. Patxada eskatzen Gaztediko 10 dorsalari, Aitor Aldaili, erazen atzelari moduan zegoena. Gaztediko beste jokalari bat hor lurrean minartuta. Izan dira batzuk, partida honetan arazo fisikoak jasan izan dituztenak. Jokoa eten da. Bitartean pantailan ikusten dituzuen paisaiez gozatzeko ere hortxe aukera duzue. Txingudi errugbi taldearen etxea, Playa Handi, parke naturala. Gaur ezagutzen dugun Txingudi errugbi taldea 1979an sortutako taldea Irunen. Hasiera batean Rugby Club Irun izenarekin. Jokoare berrekiteko prest daudenean, uztartze geldoarekin. Txe gusten ditugu 8 jokalari indartsuenak aurrez aurre borrokan. Araba uste harina adierazi du epaileak eta melearekin berrekin dio jokoari. Oraingoan Txingudiren falta, Gaztedirentzat izango da baloia. Ikusiko dugu ja luze jokatze duten, orain arte bezala alboko sake horien bila. Oraingoan ez, oraingoan motzean joko atzetik sortu nahian, berriz ere zelai erdiko presio itogarrian Txingudiko jokalariak zein ongi egin duen baloi kolpaketa hori bere aurkaria gainditzeko eskuin egal honetan. Ikamikan orain batak eta besteak.
Hor, Txingudiko jokalariek, Gasteizkoek, falta eskatzen zuten, airean zegoela bultza egin omen dio. Aurreraka, pixkanaka. Txingudi, Gaztedi barkatu. Txingudinen erantzuna. Hauek ere, baloia zuzenean kanpora. Lerroak aurreratu. Alboko marratik. Aterako dute baloia. Iazak ez zuzena den, ondo neurtze hor garrantzitsu izaten da. Zeinen ongien duten irundarrek etxekoek jokaldia. Baloia kontrolpean jada eta erasoa martxan. Sake on batek eraso on bat azteko lehen urratxa izaten da eta ala egin dute orain ere. Jokaldi landuak benetan estrategiatik asko dutenak. Despistean eta despistetik ere bai. Itxegura hurbiltzen, pixkanaka, oraingoan ere irundarrak aurreraka. Esan bez dela talde historiko bat. 80 marka inguruan ere, garai oparoak beretan bizi izan zituzten. Espainiar selekziora jokalari desente joaten ziren. Bere garaian Rugby Club Irun izenarekin. Gero torritzen gainbera, egia da hori ere bai. Baina, 2007-2010 inguru horretan berriz ere loraldia iritsi zen, maila nazionalera azken igoera erdietxiz, 2011 urte hortan. Eta esan bezala azken urte hauek Euskal Ligako lehen eta bigarren mailan artean pasatzen ari dira, baina eskarmendu handiko taldea, jokalari interesgarriekin, indartsuak, azkarrak, zaugarri desberdinak dituzten jokalari asko berriz ere dator alboko dosagatik, alboko marratik sakea, pixkanaka gerturatzen, arrisku ere murretara. Lehen lerroarekin jokatu dute, bikain altxa dute baloia, baina ezin izan dute baloia eutxi. Zein erabaki hartuko epaileak. Bi eskuak gora, eskumuturra heldu, eta horrek zer esan nahi du. Beste uztartze bat izango dugula, beste uztartze geldo bat, arriskutsu hau ere. Txegu marrati gertu, kontuz, bai baloia galtzearekin eta bai erasoaldiekin ere, izan ere, intxegu marra hori oso gertu da. Ia nola ateratzen duen baloia jukerra korpokatzaileak, nola sinkronizatzen diren Gaztedikoak ikain irten dira presiotik, zeinen ongi Gaztediko jokalariak klasterka zute baloia alderatu nahi. Paileak abanta adierazi du. Baloia aurreratu egin da bai. Eta baloia berreskuratu du. Txingudik bere presio onari esker.
Eta 60 minututara hurbiltzen ari garela. Ordu bete jada 20 minutu eskas ditu Gaztedik emaitzari buelta emateko eta Txingudik emaitza berari eusteko. Metroak irabazte zaidera, kontu zor baloi hori ezpaitute behar bezala eutxi, azken orduan iritsi da Gasteiztarren alderatzea, Gaztedikoek oinarekin, zangoarekin kanporatu du baloi hori, baina lurrean zebilen baloi hori, baloi obalatuak bote txar bat egin eta ezin izan du behar bezala baloi hori jaso. Da erasoarekin jarraituko du, kasu honetan Txingudik. Marko du Freshek zuzendutako taldeak. Txingudirentzat esan bezala, garaipen garrantzitsua litzateke. Zan ere, lehen 3 jardunaldietan 2 garaipen eta berdinketa bat. Baina hortik aurrera, hurrengo 3 partidak galdu egin dituzte. Orotara 11 punturekin sailkapenaren 7. postuan finkatuta. Eta, bueno, 3 porrot jarraian kateatu ondoren dinamika txar hori moztea suposatuko luke. Eta aurrean esan bezala Gasteiztarrak hauek jardunaldiari ekin aurretik Txingudi baino koska bat berago 8. postuan, puntu bakar bat gutxiagorekin 10 punturekin. Garaipen eta 4 porrot orain arte Gasteiztarrentzat. David Gineak zuzendutako taldea, kontuz irundarrak gertu daude, gertu duten txegua. Kenean ez dute saririk lortu, baina nabarmentzekoa Txingudi jokatzen ari den bigarren zatia, beste ritmo batean, beste aldarte batekin ikusten dira. Gasteizko defentsako utxune horiek aprobetxatuz, eraso luzeagoak eginez, beste pazientzia batekin. Bi taldetan defentsak, bueno, gailentzen ari direla esango nuke, markagailua horren isla. Puntu gutxi, partidak aurrera jarritzen duenean, berriz ere etenda, beste jokalari bat minartuta. Gaztedi aurreratu da markagailuan, lehen zatian, txegu eder batekin. Eta lehen zati horretan angite makila kanpotarrek eraman dute, baina bigarren zati honetan irundarrak etxeko taldea Txingudi hobeto xeago. Partidaren faseri garrantzitsuenera hurbiltzen ari garela, markagailuak estu jarraitzen du. Eta partidua apurtzeko edo beste aldetik, txaponaren beste alderan berdintzeko aukera izan daiteke tarte hau. Azken minutuak dena jokoan, taldeak dena ematen, erabatuztuta fizikoki ere, pixkanaka, argi ikusten da, eros eta mugatuago, egaleko jokalari horiek, startze horietan ere nekatuta zaudela, ez da bat ere erreixa metroak irabaztea. Talde lanean, ikusten ditugu, batak zein besteak. Jokaldi individual gutxi ikusi ditugu, talde lana, da nabarmentzen ari dena. Baina beti esaten duguna, indarra bai, baina burua eta kalitateare bai horrek markatzen baititu
desberdintasunak. Erritmo igo nahian Gaztedi aurreraka, ekin eta bultza. Zelai erdian jokoa, nasia behuru ere katramilatua, beste uztartze ireki bat. Pelota lurrean da, lortu dute askatzea, baina berriz ere plakatea lurrera. Eta bestiak dio bezala, guazen berriro astera. Aloia alde batera eta bestera mugitu nahian, epailak txistua jo. 10 metro atzera Gaztedik. Horrelako dueluetan, bigarren zati honetan txingudi gehiago izaten ari da, Bai uztartze irekietan, bai uztartze laxo horietan, dortokaren eginez, eta uztartze geldoetan ere bai, Fisikoki hobetesiago. Plakak eta ugari ikusten ari gara. Ez ara uste gehiegi, zigor kolpe bakarra izan dugulako. Hortaz dena normaltasun barruan, dena araudiaren barruan, alboko sakea dugunean, zebistak, neguak, zuaitzen ostoak eraman ditu, eta gurune privilegetua, zalantzari gabe parke naturala, playa hundi, zelai historikoa Euskal Herrian, eta hau dena ETB honi esker, ETBren plataforma digital berria, astero, Euskal Herriaren luze eta zabalean, kirolez profesionalari bere leku eginez, tokiko kirol horiei ikusgarritasun ematen, futbola ez, kirol amateurrak ere, zeixe arma duen, eliteko kiroletan ikusten ez diren gauztak ikusten dira. Kirolaren benetako esentzia zein den, eta zer esanik ez errukbian, dagoen eta kirol fidelena, noblena. Loboko sakea dugunean, lehen lerro hori bikan bilatu dute, ongi altxatute jokalaria eta denak bultzaka dortokaren eginez, uztartze laxo horretan, metroak irabaziz, mugimenduana, zeinen ongi hor bultzaka eta ongi irtetzea lortu dute presiotik, entxegua! Beste 5 puntu! Txingudirentzat, kolpe gogorra Gasteiztarrentzat, zeinen ongi egin duten uztartze laxo hori bultzaka, 8 aurrelariak, metroak argi eta garbi irabazi dituzte, fisikoki askoz ere osoago iristen ari dira partidu amaierara, bikaina atera du baloia orpokatzaileak eta barreneraldian entxegu marra gainditu eta bere burua lurrera botaz, baloia berdegunean kokatu eta 5 puntu gehiago. Eta orain transformazioko aukera, bigarren entxegua gainera. Zakit, horatu lau entxegu eginez gero, puntu estra duzula, bonusa. Zakit, astirik izango duten lau entxegutara iristeko, baina zalantzarik gabe kolpe gogorra, bai markagailuan eta baita psikologiko gehi ere, zoragarri izan da jokaldia, so ongi irakurri dute, hor uztartze laxo hori transformazioa datorrenean ez da sartuko, zen erreixa, ezkerra angelu honetatik kalitate handia behar da, eta indarra ere, ez da sartu, beste 2 puntu gabe geratu da, txingudi. Eta esan duguna, uztartze laxo horri esker, metroak modu seguruan irabazi ditu txingudik, denen laguntzari esker, defentsa nekatzeko estrategia ere bada, da ala ikusi dugu, fisikoki burumakur Gaztedikoak, eta nola ez, erasoko joko hori antolatzeko ere denbora irabazi dute, zirrikitu aurkitu, eta hor bitan pentsatu gabe, barnerak eta zoragarria,
Este 5 puntu pilatzeko diru zorrora. Ez da erresa barruko pasabide horiek erasotzea, da oraingoan pikain egin dute. Alboko sakea dugunean 17 eta 7 10 puntuko aldea, etxeko taldea gara irabazten, 4 puntu hauek asko suposatuko lukete. Eta garrantzitsua Gaztedirentzat ere bai, tarte hori murriztea. Oraintxe bertan, nahiz eta galdu puntu bat batuko lukelako, 7 puntu batik galtzen. Ez, 7 puntu, baina gehiago dira, 10 puntuko aldea da, hortaz tarte hori murriztea ere garrantzitsua, puntu estra hori batzeko nahiz eta galdu. 10 minutu eskas partida amaitzeko. Ongi zuzenduta bonus ofentsiboak ja da ez dira 4 entxegurokin lortzen, baizik eta helburu aurkaria baino 3 entxegu gehiago egitea da. Orain beste uztartze badugunean, ala berrabiare hasiko dute jokoa, Gasteiztarrak atzetik jokoa eras sortu nahian. Esan bezala, 10 puntuko tartea da. Da Gaztediren helburua ere hori izango da, 7 puntu edo gutxiagotik galtzea. Oraindik garaiz dago, 10 minutu, tentsio handiko 10 minutu geratzen baitira, baina berdegunean ikusten dena maldan bera zelaia ongo balitzu bezala, errazago iristen ari dira irundarrak. Eitorra Surmendiren sakea bizkarra bilatu nahian, ongi atzeratu dute baloia arnaz pixkat hartzeko, baina Gaztedik orain aurrera egin beharra dauka, bai ala bai aurreraka egin beharra dauka. Nastu egin dira hor baloia norkote zeukan, hortxe atorra aurreraka. Txinguduiko 18. Zenbakia Joao Acosta. Berak egin du lehen entxegua, irundarren lehen entxegua. Aurrelari trebea, indartsua baina trebea era berean. Esko kostatzen ari zaie Gasteiztarrei Joao Acosta gelditzea. Uztartze geldo bat orainen Gaztedirentzat, baloia barruan sartu eta kontrako egala erasotu nahian, honetan Gorriz da Arkaute, ezkerra horretatik bere izaten ari da seguraski egaletik Gasteiztarren mehatxu nagusia, argumentu nagusia metroak irabazteko, orain barrenegaldia driblina barrutik egin nahian, baloia berriz ere Gaztedirentzat, Paiakala egotzita. Errez ere baloia zuzenean kanpora. Partidaren azken txampan sartuta partida. Alboko sakea orain ere. Aukera ona dute, entxegura hurbiltzeko Gasteiztarrek. Xier Mateok jarriko du baloia jokoan. Ia zein den jokaldi landua, zein ongi egin duten jokaldia baloia atzeratuz, askotan
Bizitzan bezala, aurrera egiteko, lehenik eta behin, pase atzera egin behar da gero ondoren, bi aurrera egiteko. Plakaketa ona, Irundarren partetik, baloia askatzea lortuko ote dute. Ez da ezer, bai, berreskuratu egin du baloia Irunek. Jokoz kanpo. Horpoa baino aurreatutago zegoen. Lerro imaginari horretan. Menuz dugu bideo arbitrajerik. Eta ez da nahi ere, Pandoni saitua, Brasa epailea zuzentzen. Egun ederra irten du erruguiaz gozatzeko. Ia ba, boko sakea beste behin. Aztedi momentuz defentsan ia pase luzen batekin edo momentuz gutxitan saiatu da, lerro horiek apurtzerik duen. Azte behin baloia lurrera. Ongi askatu dute baloia, metro batzuk irabazten jarraitzeko, baina hor ez dago zirrikiturik, hor etorkizun beltza, hortik aurrera egiteko tinko Irundarrak hor txinguditarrak presioan aurrean eginez, nola kostatzen zaien Gasteiztarrei lehen lerro hori gainditzea, lehen presioko lehen lerro hori gainditzea, lan bikaina egiten ari dira presioan, baloirik gabe. Sprinterrentzat ez da egun hona izaten ari. Erdiko jokalariak ere. Lerro apurketa gutxi ikusi ditugu. Eta zabaltzailea, zer esanik ez. Taldearen burmuina izaten direna. Jokoa beraien eskuetatik pasatzen da. Gaur ez da egun honean izaten ari distira egiteko. Aurrelaria gaientzen ari dira beste zerren gainetik. Baina partidu erra izaten ari da lehiatua. Fisikoa erabat. Esko dute jokoan biek. Startze erdilarientzat ere un zaila benetan, goiz zaila. Orain aurreko entxeguan egin bezala. Uztartze laxoarekin metroak irabaziz, hori mugimenduan jarraitzen du, metroak irabaziz, aurrerantza doaz beltzak, aurrerantza doaz beltzak, entxegurako bikain iritsi da azken momentuan plakak eta hori barneraldi hori moztopatzeko, baina Irundarrak ez dute amore ematen eta lekurro herberetik erasora jotzen duten. Baloia galdu abanta izan da. Ondo Gasteiztarrak hor, oraingo honetan bai, uztartze hori hobe defendatu. Metroa galdu bai, baina gero oso inteligenteak izan dira. Oso bat atzera eman baitute, pasabide hori ikisteko, gutxiago arriskatuz. Eta azken txampan, 69. minutuan, minutu bakarra falta da. Epaileak txistuari putz egiteko. Gizuen bezala denbora bete bai, baina ondoren jokoa ere gelditu egin behar da partida amaitutzat jotzeko.
denarekin egin beharko da aurrera Gaztedik. Kanpora baloia. Joko dinamikoan kosta egiten ari zaie bigarren zati honetan. Ez dago errex, erronka ez da bate errexa izaten ari. Lasterkariak esan duguna, egaleko jokalari horiek sistera pase oso gutxi ikusi ditugu. Herrizen alboko sake hori. Horre usten dugu azken lerrorak egin jokatu. Hor kontaktu egon da biak salto egindakoan. Berriz ere uztartzea adierazi du epaileak. Baloia jokoan Irundarri jarriko dute. Hortze ditugu 8 aurrelariak, 8 talde, jokalariko 8 talde indartsuenak, talka egiteko prest. Hori da indarra, ian hor gaientzen den. Horrepogatzaileak pasabidean tunel horretan baloia jokoan jarri, ondo atera dute baloia Irundarrek, Txingudi eskuine gala erosatu nahian, hor dagoeneko defentsei kosta egiten zaila atzera itzultzea, espazioa badago. Ongi defendatu dute. Defentsaren bizkarrera bazuten lekua ba. Baina plakatze hona izan da. Faltarekin baina egin beharrekoa. Txi falta da. Momentuz etxeko talde aurretik. 7 eta 7 Irundarrak. Finkatze puntua ikusi dugulen. Fisikoki egia da. Gipuzkoarrak oete xio ikusten ari direla bere burua. Berriz ere, begira fisikoki nola irabazen dituzen metroak, talka eginez bata bestearen aurka. Bitrailer bailitzan. Beste plakak eta lurrean dira. Baloia ongi atera dute baloia. Eskuine galetik pase motza eginez entxegu agertu du. Iritsiko ote da, ikusiko dugu. Jokalari amarauna hor, baloia non dagoen ere ikusterik ez dugu ainurrutitik. Kamerak ere ez digu laguntzen. Jokalari metaketa izugarria, metokarratu gutxian. Horri hilko da jokaldia. Laia hundi zelaian. Azken minutua jokoan. Txiko taldeentzat garrantzitsua izango litzateke gaurko garaipen hau, Salto handia emango luke sailkapenean, dena oso estu dago, esan dugu bezala, 4. eta 8. artean, 8. izuzen Gaztedi. 4 puntu eskas. Garaipen honek. Este auspo bat emango liekete. Ikusiko dugu luzapena zenbatekoa den. Zuzenean zigor kolpea, barrura. Barrura distantzia luzetik egindako jaurtiketan. Jaurtiketa erra da, angelu ona aurkitu du jaurtiketa egiteko. Distantzia luzetik ongi moldatzen ari dira. Bai transformazioetan eta baita penalti jaurtiketetan Txingudik bonusa lortu du. Entxegu ondoren transformazioa. Momentuz
Txingudik lau entxegu, Gaztedik aldiz bakarra. Asko zobe ukatzen ari dira partida, da azken minutuetan sartuta. Esko balio zuen azkenengo transformazio horrek. Eta lau eta zazpi. Esko balio zuen Txingudik bonusa lortu baitu. Lau entxegu esan dugun bezala, lau entxegu Txingudik, bakarra Gaztedik. Hiru entxegu gehiago egin dituenez, erasoko bonusa jasoko du puntu bat gehiago. Eta alboko sake bat. Orain bai Gaztedi metroak irabazten, egia esan gutxitan ikusi dugu bigarren zati horretan Gaztedi azken metro horiek mehatxatzen. Kontrako jagaren oso urruti bizi izan dute partida. Zean ere areporte guzten dugu. Toki aparta. Eta hegazkina bezala, Txingudik goraka egingo du. Garaipen honekin bonusa lortuta. Enzatian, enuke gaizki esango, baina bai indarrak neurtzen, taktikoki partidua ongi baloratzen, eta benetan aurrera pausua bigarren zatian iritsi da. Jaun eta jabe, orain Gaztedi, eta 2 metroko eremu horretan sartuta, ondo atera dute baloia atzera, eskuin egalau erasotzeko aukerarekin, barnegaldia barrutik jagaren inguru horretan doztopatu dute defentsako lan bikaina, defentsa esi hori, arresi hori botatzerik ez dago, jokaldi bikaina individuala, atzean utzi du baloia, ondo, orain 11 zenbakia Gaztediko, 11 zenbakiak aurrera egiteko aukera, Cristobal Ricok, baloia atzean utzi, berriz ere, barrurantza, Iban Gutiezekin, iskin egin, azkenean eskuin egal horretatik barrenak eta egin nahian, ondo atera dute baloia berriz ere, 17 zenbakiarekin gaizka atxa, aurrera egin nahian, zute amorerik ematen, nola edo ala aurrera kasegiz, berriz ere, beste ustartze ireki bat, lurrera erori, baloia lurrera eta bikaina eskatuz, orain aukera garbia izan dezak ezker egalau erosotzeko barrenak eta barrutik, koberturan ondo iritsi dira, plakaketa, azken orduko plakaketa hori egiteko. Baina falta egotzi du. Azken erasoetakoa izan liteke. Ja da denbora beteta. 80. minutu hori beteta. Gazkinen hotxa ere sakonean entzuten dugula. Baina baita armailetan pilatu den jendearen animoak ere. Txeko talde animatuz. Hane Gazkina ziztu bizian. Horrela bai, aurrerak egin. Azkeneko erasoaldia, barnealdia barruko pasabide horietatik ondo oztopatu dute Txingudiko lehen lerroko atzelariek, bigarren lerroko erdilariek barkatu. Hor arroinen laguntzaileak ere futsezkoak esaten dira atzelariari. Hor argi eta garbi ikusten dugu nola defenditzen ari diren Txingudikoak atzeko lerro hori jokalari mordoska sakabanatuta berdegunearen zabal osoan. Azken metroak hogeta entxegu ere muerretara iristeko lehia bizia.
Gasteiztarrak Entxeguaren bila, Txinguditarrak bonus hori emango lieken Entxeguri defendatzen. Ezkerre galetik dijoa, ez dago paserik hor, jokaldi individual egin nahian. Aloi askatzerik ia duten, ondo orpoarekin atzera, hortxe eskuine galetik barrerak eta Entxegu aparta. Gaztedik orain bai lortu dutela barnerak eta oso interesgarri bat, esango nuke Jon Ruiz Arkaute izan dela, eskuine galeko jokalaria, bat biko egin dio, alde batetik ez bestetik, eta Entxegu bikaina, segurazki lehen erasoko jokaldia izan da, bigarren zati osoan Gaztediren partetik, baina pazientzia handiarekin, mailuarekin, pixkanaka, harria zizelkatuz, iritsi dira, Entxegua lortzera eta Txingudiri bonus hori gehitzea eragotziko lioke. Transformatzeko aukera, beste 2 puntu lortzeko aukera, ez du txokitxarra, jaurtik eta... Badirudi sartu egin dela. 2 puntu horiek emango dizkie. Kamerak ere ez digu laguntzen kasu hauetan. Zagarbi ikusia. Jagak zabalean neurtzen duen 5,6 metro horietatik pasaden baloia. Partida amaitzeko jokaldia izan da. Epaileak amaiera adierazi du. Txingudiren garaipena etxean. Entxegu oso garrantzitsua azken momentuan emaitza makilatzeko. Txingudiri bonus hori ostu diotelako orotara. Txingudik 4 Entxegu erdietxe ditu. Gaztedik aldiz 2. Eta rugbiak duen gauzarik oren hause da. Bien arteko, bitalden arteko anaitasuna, laguntasuna beste zeren gainetik. 80 minutuetan zehar borroka, talka, leia bai. Baina orain hirugarren denboraren aurretik aurkariak izan direnak agurtu, epailarekin egon. Eta esan bezala, garaipen oso garrantzitsua Txingudik etxean lortu duena, naiz eta azken momentuan zapore gazigozoa geratuko litzaioken, puntu estra hori aldu baitute azkenengo jokaldi horretan. Eta gauzak horrela, Txingudik etza bolada txarrori amaiera emango lioke. Maika puntu zituzten partida seurretik. Orain beste 4 gehituko dituzte 15ekin. Eta hortxe dugu jokalarien betiko lez, pasabidea etxeko taldeak, kanpoko taldeari. Armaileko zaletuen oiuak. Goiz pasa apartoni amaiera mateko. Samezala izbikaina izan da errugbi ez profesionala bere lekua merezi duelako ere ETB-en. Eta hementxe dugu 24 eta 14ko emaitzarek ez. Txingudik 4 puntu. Samezala azken unean ostu diotelako Jon Ruiz Arkautek egindako Entxeguari esker. Eta honekin emankizuna amaitutza joko dugu. Jokalariak eskuzartak emanez, armailetara gerturatu diren zale guztiei. Txingudik 14, Txingudiko 24, Gaztedik 14, gubagoaz, mila esker pantailaren beste aldean bildu zareten errugbi zale guztiei. Eta hurrengo aster arte, EITB honen kiroles profesionalarekin itzuliko gara. Ikusi arte, agur!